Hau da, Monika Lekunberri Urionaren istorioa. Monika Galdakaoko emakume ausarta eta ekintzailea zen. Bere lana eta berak bezalako dozenaka maistren lanari esker, Errepublika garaian lehen ikastolak edo orduan eskuelas baskaz deitutakoak sortuko dira. 30ko hamarkadan. Monika Galdakaon jaio zen, 1910ko maiatzaren 5. Genaro Lekunberri zen bere aita, eta Romana Uriona Ormaetxea bere ama. Ahizpa bat eta 2 neba zituen. Bere aita, Genaro, La Cantabrica edo Guturribaiko fabrika, eta La Dinamita edo Zugutzuko enpresen arteko korreoaren arduraduna zen. Bizikletaz joaten omen zen batetik bestera. Amak, guk dakigunaren arabera, ez zeukan lan ordaindurik etxetik kanpo. Lehen munduko gerraren ondoren, emakumeen eskubideak aldarrikatzeko mugimenduak indartu eta zabaldu egin ziren mundu osoan. Sufragismoak indar handia hartu zuen, eta pixkanaka botoa emateko eskubide unibertsala lortu zuten emakumeok. Garai horretan, Euskal Herria biziki aldatzen ari zen. Mugimendu demografikoa, hirigintza, ekonomia, nekazari munduaren ondotxoan merkataritza eta industriako sektoreak ari ziren indartzen. Ilustrazioaren ideien zabalkundearekin batera. Eta emakumeen papera oso garrantzitsua izan zen aldaketa horretan. Galdakaon, harrobiak, burdinolak eta industriarako materialak egin ohi zituzten lantegiak aspaldidanik ezagunak dira. Baina 19. gizaldiaren amaieran industria gune garrantzitsu bat bihurtuko da Donostia-Bilbo trenbidea martxan jartzearekin batera. Urte horietan, Dinamita fabrika, La Josefina edo Firestoneren faktoria, gaur egun Bridgestone bezala ezaguna, Galdakaoko enpresa importantenak bihurtu ziren, eta era berean migrazio mugimenduaren bultzatzaileak. Herriari garapen nabarmena ekarri zioten, bai demografikoki, bai udalerria eraldatuko zuten aldaketa ekonomiko eta sozialei dagokienez. Estatuko hainbat tokitako langile asko etorri ziren Galdakora, eta etxebizitza berriak egin behar izan ziren auzoak eraldatuz. Hori ikusita, bertoko euskaltzalek euskal kulturaren galera somatzen zuten, eta erakunde publikoen laguntza faltagatik kezkatuta, 1991 urte amaieran, udal euskaltegi bat sortu zuten Galdakon. Bertako euskerearen adizkideak izenarekin. Galdakoko gizarteak bultzatuta, Carmelo de Leizaola ingeniaria buru zutela, eta Genaro de Egileor idazkari zela. Urte horretan bertan, emakume abertzale batza, erakunde patriotikoa eta euskaltzalea berriro azaltzen da, irakaskuntza eta heziketa alorrean lan egiteko. Emakumeen heziketan hain zuzen ere, eta ikastoletan. Emakumeok sendo antolatu ziren eta azkar zabaldu zen mugimendua Euskal Herri osoan. Galdakaoko emakumeek 1932ko abuztuaren 28an elkartzen dira. Herri bakoitzeko batzak bere bandera zeukan, eta bandera eramailea ere oso garrantzitsua zen ekitaldietan parte hartzeko. Adibidez,
1923an, ia 200 kide euki zituen Galdakoko elkarteak. Euretariko asko Eusko Alderdi Jeltzaleko militante aktiboak zirela, baina gogotsu eta ilusioz beterik ekin zioten autonomia estatutuaren aldeko kanpainari. Eskolako elebitasunari dagokionez, askok uste zuten laster beteko zela, baina elebitasuna ezartzeko baimena gehiegi atzeratzen ari zelako, jeltzale talde batek Bizkaia osoan euskal eskola propioak sortzeko ekimena aurrera atera zuen. Ordurako Galdakaon bazegoen nola halako azpiegitura, euskara, antzerkia, dantza, abesbatzak, kirola eta beste jarduera batzuk aurrera eramateko. Bigarren Errepublikak indarrean jarri zuen eskola eredu laikoa eta erdaldunari aurre egiteko, 1922ko abuztuaren 11an Bilbon Eusko Ikastola Batza sortu zen. Eta irailaren 28an, Genaro egile horrek Galdakoko euskal kultura sustatzeko ekimenetan gogor lan egiten zuen kazetariak, Euskadi egunerokoan ohar labur bat argitaratu zuen dei eginez. Auzotar guztiei gaur Domekan udaletxean egingo den batzar batera, gure herrian euskal eskola bat zabaltzeko asmoaz berba egiteko. Ordezkariek eta interesatuek proposatu zuten ikastola Plazakoetxe auzoan kokatzea. Auzo garrantzitsua izan arren, bertan eskolarik ez zegoenez, arrakasta handiagoa izango zuelakoan. Ideia onartu egin zen. Batzorde bat izendatu zen lokalaren kudeaketa arduratzeko. Matrikula egiteko aukera iragartzea ere erabaki zen. Eta bertaratuen ilusio eta poz handiz amaitutzat eman zen batzarra. Hizkuntzan, erlijioan eta pedagogia aurreratuekin eskola alternatibo bat eraiki nahi zen. Ikasgela aktiboa, ikasleen interesetan zentratuta, eta ingurune soziokulturalean sustraitua. Helburuak kalitatezko hezkuntza ematea eta euskara eta euskal kultura lantzea zen. Euskal Herriaren historia, kultura, hizkuntza eta erlijioa berreskuratzeko premia intelektual eta politikoa sentitzen baizuten.